Arratsaldeon, andoain, barkatuko didazu ez badute berokia kentzen, baina giroa hoztu du eta ez gutxi. Ea denon artean berotzea lortzen dugun, seguru baietz. Gaurko hitzartzea hau, nire amonari buruz hitz egiten hasi nahiko nuke. Duela 86 urte, Villacarrillon jaio, eta aspalditxo altzat hartutako Juanari buruz. Gure abuela bihotzeko ari buruz. Eta ez bakarrik amona edo abuela onbati dagokion bezala, banere fan klubaren presidentea zelako, eta horren bestez, duela bi aste hil ez balitz, gaurkoan, ziurrenik, hemen, lehen lerroan egongo zatekeelako. Ulertuko duzue bere ala zergatik. Mi abuela, Juana Bravo Herrera, al igual que seguramente algunas de las personas aquí presentes, formó parte o formaba parte de esas decenas y decenas, si no centenares de miles de personas que allá por la década de los 50, 60 del siglo pasado tuvieron que abandonar sus pueblos en Andalucía, en Extremadura, en Castilla o en Galicia, huyendo de la miseria y llegaron a este pueblo, a este país, a Euskal Herria, en busca de un futuro y una vida más dignas. Decenas de miles de personas que con su esfuerzo y sacrificio han contribuido, y de qué manera, a hacer de este pueblo y de este país un pueblo y un país más justo y más próspero. Y lo digo porque creo que no todo el mundo, y no siempre, lo ha tenido suficientemente claro. Y lo digo porque creo que es lo justo y lo procedente reconocerlo y valorarlo. Por eso hoy, decía, quería comenzar mi intervención rindiendo un pequeño homenaje a mi abuela, a esas centenares de miles de abuelas y abuelos, homenaje que quiero hacer extensivo al conjunto de personas que ya ha entrado este siglo XXI y que en la actualidad continúan arribando, como digo, a nuestro pueblo en busca de una vida más digna. La izquierda independentista siempre ha tenido claro que vasco y vasca es toda aquella persona que vive y trabaja en Euskal Herria. Pero es que la izquierda independentista siempre ha tenido claro y tiene claro que todos y todas somos necesarios y necesarias para construir una república vasca de libres e iguales. Una república donde en absoluto importe de dónde viene cada quien, cuál es el color de su piel, o siquiera cuáles son los colores que le emocionan. Una república en la que lo único que cuente sea la voluntad y la disposición de contribuir a construir una nación y un país más justos, más libres, más equitativos, mejores. Kanpaina berri baten gaude, bistan da, hauteskunde berri batzuen atarian. Baina, espreski hauteskunde gaiez hitz egiten hasi baino lehen, utziko didazue momentu batean telesforoke esan ohi zuen bezala, bidean istan batez gelditzen, ingurura begiratzen, eta nondik gatozen eta noragoazen hausnartzen. Batzuetan, aurrekoan ere, aberri egunean Arnaldo Kiruñan esaten zuen bezala, kosta egiten zaigulako gauzek daramaten abiadurarekin, ez? Bizigaren egungo gizarte hiperazeleratu honetan, egin ditugun eta egiten ari garen urratsak behar bezala baloratzea. Nik hiru lorpen ekarri nahi ditut ona gaurkoan. Aspaldi hontan lortu ditugun hiru lorpen edo hiru urrats. Batetik, aspaldi honetan martxan da, aspaldian izpide izan dugun herri proiektuaren, proiektu nazionalaren indarberritzea. Indarberritzen ari da proiektu nazional hori. Indarberritzen ari da gainera periferietatik, Arabatik, Nafarroatik, Ipar Euskal Herritik, korrika, aberri eguna, gazte topagunea,
azken hilabeteetan izan diren askotariko mobilizazioak edo urrutira gabe, joan den uztailean, turraren pasaeran, Euskal Herriko errepide bazterretan bildu zen jendetza. Zerbaiten erakusgarri da. Zerbaiten erakusgarri da. Loratzen ari da Euskal Herria, hala iruditzen zaigu guri behintzat. Loratzen ari da herri proiektu hau, nazio hau. Eta nik galdera bat luzatu nahi dut. Herri honek badu talentoa. Herri honek badu indarra. Espainiako kopa bakarrik ez. Herri honek badu talentoa, badu indarra eta badu ekipoa Europako ligan lehiatu eta txapeldunen liga bera irabazteko. Galdera da, zergatik konformatu behar dugu gutxiagorekin? Zergatik konformatu behar dugu Espainiako ligan jokatu eta aldian Espainiako kopa irabaztearekin? Baldin eta esan bezala, badagoen indarra, badagoen talentua, badagoen ekipoa Europan lehiatu eta Europako txapelketa bera irabazteko. Zergatik? Ez da onargarria eta ez dugu onartuko inor utzikeriagatik, gaitasun faltagatik, autokomplazentziagatik, edo are okerragoa dena, kalkulu partidistengatik, herri honen ambizioak, helburuak eta potentzialitateak mugatzea. Ez dugu onartuko. Me preguntaba que por qué este pueblo, por qué este país se tiene que conformar con competir en la Liga Española y con ganar, si acaso, de vez en cuando, la Copa Española, si tiene talento, si tiene fuerza, si tiene equipo para competir en la Liga Europea e incluso para ganar la Liga de Campeones. ¿Por qué no vamos a aceptar que nadie, por incapacidad, por desidia, por desidia, o lo que es peor, por cálculo partidista, limite las aspiraciones, las ambiciones y las capacidades de este pueblo? No lo vamos a aceptar, no lo vamos a permitir. Este pueblo tiene equipo, tiene potencialidad, tiene talento para llegar mucho más lejos y os aseguramos que lo vamos a llevar mucho más lejos. Orain bai, bigarren lorpen bat partekatu nahi dute zuekin, edo bigarren gauza bat ere lortu dugu aspaldi honetan. Ainarake esaten zuen bezala, ezkerreko independentismoa bigarren indar politikoa da Ipar Euskal Herrian bertan. Ezkerreko independentismoa lehen indar politikoa da termino municipaletan. Ezkerreko independentismoa Gipuzkoan, Iruñean, Gasteizen irabaztetik dator. Ezkerreko independentismoak gobernatzen du une honetan, hemen, Andoainen, baino baita Galdakaon, Arrigorriagan, Iruñean, Urruñean, Ustaritzen, eta beste 120tik gora Euskal Herriko herrietan. Eta dagoeneko mundu guztiak onartzen du ezkerreko independentismoak Euskal Herria Bilduk, kasu honetan, emaitza paregabeak, emaitza historikoak lortuko dituela urrengo apiliaren 21ean. Mundu guztiak onartzen du dagoeneko Euskal Herria Bildu irabazi egin ditzakela hauteskunde horiek. Eta hau historikoa da, eta hau garaipen bat da berez. Eta hirugarren eta azken lorpen bat. Herri honetako gehiengo zabal batekin batera, lortu dugu, 30 urtez, indarrean izan zen espetxe politika kriminal hori, dispersioa eta urruntasunarekin amaitzea. Eta lortu dugu, horren bestez, elkarbizitzaren eta bakearen bidean urrats handi bat egitea. Eta nik hemendik, besarkada bat bidali nahi diet preso politikoen senideei, baino baita oro har euskal gizarte osoari ere, besarkada bat eta esperantzarako mezu bat. Estatuak boteretsuak dira, bai, baina ez
garaiezinak. Ez egin zalantzarik, ez egin zalantzarik, herri mobilizazioarekin, herri aktibazioarekin, eta ezberdinen arteko kolaborazioarekin, lortuko dugu bakea, lortuko dugu askatasuna, eta lortuko dugu preso, ieslari eta deportatu politikori gabeko etorkizun bat. Ez egin zalantzarik. Aurreratzen ari gara, beraz. Aurreratzen ari gara. Poliki, poliki, baina urrats sendoz. Poliki goaz, Pepe Mujikak esango lukeen bezala, urrutira goazelako. Estamos adelantando, estamos dando pasos de gigante en el proceso de liberación nacional y social de este pueblo. Vamos despacito, sí, como decía Pepe Mujica, pero vamos despacito porque vamos lejos. Vamos despacito porque vamos lejos. Edonola ere, hauteskunde berri hauek, badira aukera berri bat, askapen prozesu horretan urrats berri bat egiteko. Badira aukera bat, zehazki, aipatu dudan herri gogo hori guztia, herri indar hori guztia, 100.000 boto subiranista eta ezkertiarretan bilakatzeko. Eta nik esaten dizuet, hiru probintzia hauek ere aldaketa bat behar dute. Aldaketa bat behar da, propaganda eta errelato ofiziala gora behera, gauza batzuk ez doazelako ondo. Aldaketa bat behar da, hiru herrialde hauetan, arazoak pilatzen ari direlako. Aldaketa bat behar da, erregenerazio politiko bat ere egin behar delako. Ateak eta leioak zabaldu behar direlako, haize freskoa sardadin. Baina bereziki, aldaketa bat behar da, gauza batzuk, simpleki, onartezinak direlako. Onartezina da, gure gazteek, beren jaioterriak utzi behar izatea, etxe bizitzaren prezioa dela eta. Onartezina da, gure nagusiek, gure zaharrek, bizitza osoko aurrezkiak xahutu behar izatea, beren bizitzako azken urteetan, sikiera gutxieneko bizimodu duin bat edukializateko. Onartezina da, osasun etxeak edo arreta zentroak istea, edo inork hilabeteetan itxoin behar izatea ebakuntza baten edo espezialistarekin zita baten zai. Onartezina da, finean, inork etxe bizitzarekin, osasunarekin edo zaintzarekin, azken batean, oinarrizko eskubideekin espekulatzea eta negozioa egitea. Onartezina da, eta ez dugu onartuko. Angela Davisek esan zuen bezala, gu ez gaudelako hemen aldatu ezin diren gauzak onartzeko. Gu hemen gaude onartu ezin diren gauzak aldatzeko. Eta aldatuko ditugu, hitza ematen dugu. Kanpaina hasi genuen, joan den ostegunean, irudi luke, ez dakit ja asteak pasa direla, interpelazio bat egiten gainerako eragileei, gainerako alderdi politikoei. Interpelazio bat, kanpaina hontan saiagintezen denok eztabaida politikoaren maila igotzen. Eta interpelazio bat, bereziki, inork ez lezan eztabaida nolabait trakestu, inork ez lezan eztabaida lokastu, inork ez lezan, nolabait aurkariaren deskalifikaziora jo. Horretan ari gara gu, eta horretan segituko dugu. Hori delako EH Bilduren estiloa. Baina zoritxarrez, konstatatzen dugu, konstatatu behar dugu. Bakarren batzuek, dagoeneko, beste behin ere, ez entzunarena edo entzungor egin diotela eskaera edo interpelazio horri. Bakarren batzuek, ekin diote, aspalditxo, beste behin ere, EH Bilduren kontra irainak, EH Bilduren kontra gezurrak, azken batean, EH Bildu deskalifikatzeari. Eta guk galdetzen dugu,
Zergatik lokasten dute eztabaida? Zergatik egiten dute zarata? Zarata egiten dute, ez dutelako nahi, jendeak hitz egin dezan, bizitzaren garestitzeaz, osakidetzaz, edo etxe bizitzaren arazoaz. Zarata egiten dute, ez dutelako nahi, jendeak gogora ditzan, Zaldibarko eskandalua edo pandemiaz egin zuten gestio negargarria. Zarata egiten dute, ez dutelako nahi, jendeak presente izan ditzan, de Miguel kasua, Alonsotegi kasua, Irungo, Gipuzkoako hazienden kasua, eta abar luze hori, ez eta amigismoa, entxufismoa, eta mota guztietako korrupzio kasu horiek guztiak. Baina bereziki, zarata egiten dute, beldur ikaragarria diotelako Euskal Herria Bilduk ordezkatzen duen proiektuari. Bala, sar dezatela buruan, eta onar dezatela iroltasun demokratikoarekin. Ezkerreko independentismoa EH Bildu indartsu dago, bai. Euskal Herria Bildu askoz ere gehiago indartuko da, bai. Euskal Herria Bilduk esperantzaren blokea ordezkatzen duelako. Euskal Herria Bilduk herri honek behar dituen soluzioak gorpuzten dituelako. Baina bereziki, Euskal Herria Bildurentzat bai, lehenik aberria eta gero alderdia delako. Guretzat bai, lehenik aberria eta gero alderdia. Bide batez, apilaren 21 gauean, alderdi baten edo bestearen emaitzak gora bera gauza bat da ziurra. Gauza bat da ziurra eta dagoeneko gauza bat aurrikus liteke. Eta da, herri honek edo gure herriaren parte honek mandatu demokratiko argi bat emango duela. Zeren eta zalantzari gabe dagoeneko esan daiteke apilaren 21 gauean, egongo dela gehiengo absoluto abertzale bat, eta egongo dela gehiengo absoluto aurrerakoi edo ezkertiar bat. Hori izango da gizarte honek emango duen mandatua. Badaku, EH Bildu, gaur, argi, esaten du guk bai, guk mandatu hori errespetatu bakarrik ez, guk mandatu hori bideratzeko eta artikulatzeko gure esku dagoen guztia egingo dugula. Guk bai, guk aurreratzen dugu, erantzun egingo diogula baikorki mandatu demokratiko horri. Baina beste zerbait ere esaten dugu eta ziurtatzen dugu. Ea beste batzuk gauza bera egiten duten edo egin ote dezaketen. Guk bai, guk ez ditugu. Sekula, Peperen, Espainiako, eskuin, erreakzionarioaren botoak baliatuko. Ez ezkerreko indar bat, ez indar abertzale bat, ez egin gobernutik kanporatzeko. Guk ez gara sekula Espainiako eskuin erreakzionarioaz baliatuko horretarako. Horren bestez, eta bukatzen joateko, apirilaren 21 aukeratu beharra dago. Edo botoa betikoei eman, betikoekin elkar daitezen, betikoa egiten jarraitzeko, edo aldaketaren alde egin. Edo prekarizatzen, privatizatzen, jarraitu. Edo pertsona guztientzako lan eta bizi baldintza duinak bermatu. Edo politika publikoak Confebasken eskutik eta Confebaskentzat egiten jarraitu. Edo politika publikoak jendearekin eta jendearentzat egin. Edo rotonda autonomikoari bueltak ematen segitu. Edo behingoz burujabetzaren bidean urrats sendoz aurrera egin. Eta guk garbi daukagu, herri honek behar du aurrera egin autogobernuan. Behar du aurrera egin burujabetzan eta behar du aurrera egin estatu propio baten bidean. Behar ditugulako estatu baten tresnak parez pare ditugun erronka kolosal horiei aurre egiteko. Behar dugulako azken batean estatu baten babesa, gure nortasuna
gure hizkuntza, gure identidadeak babestu eta garatzeko. Baino behar dugu estatu bat ere, azken batean ez garelako inor baino gehiago, baino ez da inor baino gutxiago ere, eta munduko eskubide guztia daukagulako estatu duin batean bizitzeko. Eta orain bai, zenbatetan ez ote dugun ametxegin onartezin den oro aldatzearekin. Zenbatetan ez ote dugun amestu, herri aske, berdin zale eta justuago bat eraikitzearekin. Zenbat negar, zenbat borroka, zenbat malko ez ote ditugun isuri bide luze honetan. Bagauza bat eskatu nahi dizuet. Gaurtik apirilaren 21ra, kalean, lantokian, ikastetxeetan, auzoan, begiraziozue, alboan duzuenari, eta esaiozue, lagun, unea da orain. Emakumeak, gizonak, langileak, langabeak, pensiodunak, gazteak, askoz ere gehiago gara, indartsuagoak gara, eta gure unea da orain, ez dugu itxoingo 4 urte gehiago, ez dugu itxoingo 8 urte gehiago, ez dugu itxoingo 40 urte gehiago, unea da orain, unea ez da etorkizunean, unea ez da garai abstraktu bat, unea ez da izan liteken zerbait, ez da izan beharko lukeen zerbait, ez da bihar, ez da etzi, ez da etzi damu, ez da datorren astean, unea da orain. Unea da, orain! Unea da, orain! Unea da, orain! Peio Txandiano kanpo izango da Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hurrengo lehendakaria.